Mikel Etxaburu idazleak Saturrarango kartzelan giltzapean izan ziren emakumeak oroitu eta aldarrikatu nahi izan ditu Mantxalingo alaba poema liburuan. Gaur aurkeztu du lana Donostian, Pamiela argitaletxearen eskutik. Badakigu Saturrarango kartzelan, lehen milatik gora emakume izan zituztela gatibu, 1928 urtetik 1954 urtera, eta Mantxalingo alaba poema liburuan dauden poemek, poema txikiek, nahi digute ekarri garai hartako memoria. Garai hartako memoria eta aitortza. Eta garai haietan kartzelan gatibu izan zituzten emakume horiekiko aitortza eta maitasuna. Poema txikiak dira, poematxoak dira, olatutxoak moduan, joan etorrian dabiltzenak, eta honekin erabat edo bestera irudikatu nahi izan dut bertan bizitakoa, bertan sentitutakoa, bertan nire ustez zer egon ziteken horren inguruko alegoriatxo bat edo aurkezpen bat egin nahi izan dut. Hondartzetara biltzen naiz neguetan, orduan iritsi ohi dira kostaldera, zumez egindako eskuko maleta hutsak, eta soineko berriak, zegokien gorpuetatik iesi. Neguetan, zure zatiren baten bila hurbiltzen naiz hondartzetara, enbor bustiren bati helduta aurkituko zaitu dalakoan. Putz egin eta area kenduko nizuk aurpegitik. Iletik arrainak eta marmokak, eta begiak itzuliko nizkizuke dagokien lekura. Baina zapata gorri solteak baizik ez ditu bueltatzen itsasoak, eta bat ere ez da zure oinaren neurrikoa. Badago gauza bat argi dagoena, eta da poema bat nahazten denean beste disiplina batzuekin, beste arte disiplina batzuekin, eta ez ahaztu artea beti da politikoa, gainera, beste dimensio batzuk hartzen ditu poemak. Eta artea politiko dela aipatu dut, poematxo hauek ere, nire ustez, poema politikoak direlako. Eta orduan beste disiplina batzuekin, beste arte disiplina batzuekin nahazten denean, beste dimensio batzutara jauzi egiten du poemak. Nahazten duzunean musikarekin, nahazten duzunean ahotsarekin, nahazten duzunean beste ritmo mota batzuekin, ja berezkoa daukan, poema bakoitza daukan berezko ritmotik haratago nahazten duzunean beste disiplina batzuekin, horik uste horrek beste muga batzuk zeharkatzen dituela. Eta entzulearentzat, hartzailearentzat, irakurlearentzat badirela beste bide batzuk, ez hori begietatik, begietatik, belarrietatik, edo gorputzeko beste toki batetik sartu alzaizua poematxo hori, ezta? Eta horrela egin duguna da, montatu dugu ordubeteko emanaldi bat, musika, kantua, errezitala. Eta horregatik ere, eta hori buruan ere, Mantxalingo alaba poema liburuko poemak dira txiki, daukate ritmo jakin bat, gero ondo koadratzeko, ondo enpastatu alizateko, bai musikarekin, bai kantuarekin, eta sortze prozesu hori erresteko ere bai. Sortu nuen Mantxalingo alaba, batak beste eskatzen zidala ulertu nuen. Eta horrela, hasi gara orain dela hile batzuk ordubeteko emanalditxo hau sortzen, esan daiteke ja amaituta daukagula, sortuta daukagula, eta orain publiko aurrean aurkeztea tokatzen zaigula. Eta horretarako nirekin batera beste 3 lagun handi ditut inguruan, bat Nerea Zuloaga, abeslari lanetan edo funtzioetan, Irina Alvarez biolinean eta Jon Gardoki akordeoiarekin. Eta laugarren bat dago, eta ez naiz ahaztuko, Jontxu, bera delako guri gauzak ekarri, kendu, ipini, lortu, balintza guztiak ipintzen dizkiguna, gero guk sortu alizateko guk nahi dugun hori. Beraz, poema liburu honek badakar beste oparitxo txiki bat berarekin batera. Eta segurazki, igual, bidea luzarazten edo beste erabateko bide bat ere eskaini aldi ona. Eta da, emanaldi musikatu bere ustez eder bat. Beraz, nahi baldin baduzu, irakurri, eta jakin, garai hartan, zer gertatu zen nire begiradatik zikieran Saturrarango emakume kartzelan, hemen daukazu Mantxalingo alaba poema liburua.